Ezin da izan, libre zegoen kuadriako bakarrak sukaldaritza tailer batean eman duela izena. Udarako zerbait bilatu beharko dut nik ere, azkenean bakarrik geldituko naiz bestela. A ber, iga ba. Eta hau, deitu egingo dut. Bai? Bai, Mondragon Unibertsitatea da? Bai. Bai, justu sareetan eta saltxeatzen ikusi dut komunikazio kampusa edo antolatu duzuela, ez? Bai, hori da, bai. Ba, interesa daukat komunikazio munduarekiko eta zer dagoen horratzean eta, baina ez dakit zer den antolatu duzuena edo nondik nora joango den edo... Bai, oso plan politxeak hau prestauta ziken nahi badozu, etorri unibertsitatera eta hemen kontaukotut. Aber, zen moduz? Bale, gertu nago, tita baten gerturatuko naiz? Bale, oso ondo. Oso ondo, bale, oraintxe arte, agur! Kaixo. Haupa, telefono segun gara orain gutxi, banator komunikazio kampusan nondik norakoak ezagutzera. Bai, sartuko gara barruan eta komentauko dugu? Ederto, oso ondo. Idoia, hemen ikusten ditu, telebista kamara bat, telebista pantalla baita, errealizazio mai bat, ez dakit hau da hemengo errealizazio gunea edo, hemen izango den kampus hori. Bai, espazio hau dana baliatuko dugu kampusian ziarrin behar ditxegun proiektuak eta egiteko, eta nahi baldin badozu etorri eta hau nek zelan funtzionatzen da bene ikasi be bai. Aukera paregabea da, materiala badakagu, errekursuak be bai. Bai, egisa esan botoi pila bat ikusten ditut. Hori bai, eta pizten denean koloriakin dauz, hasi que politxeago izango. Eta aurten egingo da komunikazio kampus hau, bigarren aldiz, ezta? Iaz egin zen lehenengoa. Hori da, iaz egin zen lehenengoa eta balorazioak ikusita, aurten be bai egitea proposatu da. Eta ikusiko dugu, aber, zelan juten den. Hemen ikusi ditugu, pixka bat telebistara enfokatuta dago gune hau ez, telebistakin, kamerakin, baina ez da telebistan bakarri zentratuko edo kamera aurrekoetan. Hau da, komunikazioa pixka bat modu zabalean edo arlo ezberdinak ezagutuko dituzte, jolasean eta ariketa ezberdinak eginda, bertan izena ematen dutenak. Bai, hori da, izango da komunikazio hurbiletik ikusteko espazio bat, lehenengo aldiz horrelako tokietan egoteko, eskua sartzeko, eta horretarako aukera politxe izango da. Ze gai landuko dituzue edo nondik nora joango da, uste dut astebeteko tartean egingo den kampus hori. Esan dituen moduan, komunikazioa ikusteko eta lehen eskutik hau bizitzeko aukera bat izango da, sare sozialak, bideogintza, argazkilaritza, kasetaritza, irratigintza be bai, eta aurten indogu apostua ez ikusita aurreko urteko balorazioa zelan egon zen, irratian egin dugu apostua, eta ikusita komunikazioaren joerak podcasteruntz doa zela, hori be bai egingo dugu. Askotan telebista ikusten dugu, pantalla bestalde, eta irratia ez, entzun bakarrik, eta kasu horretan ikusten ez dugun hori, ezagutzeko aukera ere egongo da, ez? Irratigintza orain aurrera paso bat eman dau, eta bai daude, streamingak, YouTubeen dauzenak, estirando el chicle, nadie sabe nada, estilo horretakoak, eta horren alde egin dugu apostua, eta hori be egiteko aukera eukiko dugu. Ez da erresa, podcast batek atzean lan pila badauka, imaginatzen dut, guzti horiek ere lan aipatu dugu, baina hemen jolasean da lagun giroan ondo pasatzen ibiliko zarete. Imaginatzen dut, igaz egon ziren masterclass batzuk eta aurpegi ezagun batzuk ere gerturatu zirenak bertan gaztetxoen gana. Aurten ere izango da horrelakorik. Bai, eta batzuk errepikatu ingo dute gainera. Izango dira Xabier Urzelai, Goienako Xabier Urzelai, Gazteako Ainhoa Vitoria eta Ales Padilla be bai, sare sozialetan aditu dena be bai. Eta hori, masterclassak egongo dira, baina ez dugu astu behar bai uda dala, ondo pasatzera gatozela eta lagunak itxeko eta divertitzeko momentu bat be bai izango dela. Hau da, azken finean ezagutzen ditugu, rock kampusak, musikari lotutako kampusak eta kasu honetan komunikazioari lotutako kampus bat izango da. Beti ere, udaleku formatuan edo lagun artean ondo pasatzeko formatuan izango dela. Hemen Euskal Herrian komunikazioari zuzendutako kampusik uste dut lehenengoenetakoa dela. Katalunian entzun da daukat, baina... Katalunian bat zegoen gehiago kasetaritzen zentratzen den
kampus bat, baina guk egin dugu postua berra hemen behintzat zerbait gehiago lortzen dugun, eta komunikazio hainbeste kazetaritza baizik eta kamara aurrean, kamara atzean, komunikazioaren inguruan dagoen guztia. Aipatu duzu, Alex Padilla ere egongo dela, sare sozialen eta inguruan pixka bat dena lotuta, ez? Jolasean ibiliko dira sare sozialak, irratigintza, kamera aurrean edo nola jardun, edo muikor aurrean. Gaur egun, gaztetxoak eta denok gure aisialdian erabiltzen dugun tresna nagusia mugikorra izaten delako. Eta oso garrantzitsua da baita muikor horren erabilpena eta zer gauza egin daitezkeen, zuk egindako gero lanak eta kampusean egingo diren jolas horiek eta guzti horiek gero zabalkunderako eta guzti hori ere kontuan hartuko da. Bai, gero izango da aukera bat, modu profesionalean kamarekin, errealizazio gela batean, horrelako gauzak zelan egiten diren ikusteko, baina bai bakoitzak bere etxen mobilarekin egiteko aukera bat bai eskainiko diegu. Eta Alex batez zentratuko da horretan, zelan gauza profesionalak egiteko ez den zertan materialon eta haundi bat eduki behar, baizik eta danok eskuradako mobil batekin bai, inaldan zeo zen. Idoia ikusten ari gara, oso interesgarria izango dela, baina ez dakit nork izena emateko aukera izango duen? Izena eman izango dute, 14-16 urte bitarteko gaztek, DBH lau batxilergoko lehenengo mailan dauden ikaslek, hasi que beraintzat dago bideratuta, batez ere berek dira zelako komunikazioan gehien kontsumitzen duten pertsona. Nola antolatu dituzue txanda, goizez arratsaldez izango dira, ordutegia? Astelehenetik ostiralera izango da, 2 txanda egin ditugu, bakoitzak txanda bat edo beste aukeratu dezake, eta goizez izango dira, 9:00 ordu bat erdiak bitarte, hasi que ondo, bai. Eta izena emateko, izen ematea zabalik dago, ez dakitana da, Idoia interesa duen orok, orain pantailaz bestalde hortxe, hortzak luze jarriko genizkion, bati baino gehiagori zer egin beharko lukeen, nora jo beharko lukeen izen emateko. Izen emateko epea ekainak 17 arte dau zabalik, eta labur.eus/komunikazio kampusean, hor ja inprimaki bat dago, eta hor ja izena emateko aukera dago, edo bestela goienan badago apartau bat komunikazio kampus honetara bideratzen duena guztia. Eta hor be informazio gehiago dago. Aipatu duzu, Mondragon Unibertsitatean gaude, Goienare bai, hain zuzen ere, bi eragile hauek elkarlanean antolatutako kampusa dago, ezta? Mondragon Unibertsitateak eta Goiena Komunikazio taldeak. Oso ondo Idoia, izena ematea beste ez da falta. Geldituko gara biok hemen saltzeatzen? Bai, saltzeauko pizkat. Zer dagoen hemen eta gu joango gara ja poliki-poliki ikasten, ezta? Oso ondo, bai. Laizter etorriko daura eta oporretan nora joan pentsatzen ibiliko zarete baita nire bai plan bilanabil ia zer. Hombre, bikote, haupa, atzaldeon. Haupa, ez dakit plano hori, Zer, plano eskasakin edo? Ez dakit, ikasin beharko da. Oine, ikusi zaitxuetela eta zuekin topoin dutela zuek, igaz, egon zitien, pasadan urtean komunikazio kampusian, ezta? Bai. Eta zemuzko esperientzia izan zen edo? Zer ikasi zaudien zuek bertan? Oso politxe izan zen, oso divertigarri zen, eta, tripak ikusi ginen, bai telebista aldetik eta irrati aldetik. Eta gehixen guztu jatzuela? Danetarik ez dakiz aukeratu. Bitxikerixak, eta gero, adibidez, lagun artean bidizon bat iterakoan, adibidez, Turkimailu batzuk. Itxaso, zure kasuan gainera, komunikazioa beti gustatu izan jatzu, Laizter etapa bukatuko da, etorkizunera begira zer ikasi erabakitzeko prozesu horretan baita, eta horregatik be eman zauen izena kampusian, ezta? Izan, dana dara, apurtxo bat ikusteko ez, zelan etorkizun horretan, ze aukera batetako bat bazan kazetaritza edo hori, baina, beti jakin bidapurra zedan, hartu aurretik eta horretan zara, hau aukera hona da, eta horrega itxik hartu nagoen. Espero zauen amuruan izan zen, zer karritxu zintxuen geixen edo? Danetarik euki zagoen ez, azkenean gauzatzuk gehiago guztau gaten, beste batzu baino, eta Nikola nabarmentzeko esango nagoen, adibidez irratixana asko guztau jatela, ez dakit ondo pasau gauelako, eta gero igual ez dauelako askotan ikusten edo ez talako, igual ez nagoen espero zela holan izetia, eta guztau jaten. Eta, ez dakit, gomendatuko zautzen zuen zuek jente izena emateko, probatzeko, saltzeatzeko, nik uste azkenean, holako aukerak beti hartu bidiela eskuzabalez, porque beti etorten jaku ondo ez, ikustia berzedan, eta, daukotzu holan aukera gehiago, eta esperientzia badanez,